Nahien sorreren nahi puntua izan zen oso kontestu zaila, non gazte antolakundien aurkako erasoak eta nahiko maiztasun handizak eta ematen ziazen nahiko ohikoak ziazen da. Eta gero hortikan 10 urte daramatzaguz gure borrokari tinko eusten, oinarriak argi eukitza eta aldarriak tinko mantentzen. Ernaik bai dakala bere oinarria bezala edo egungo testuinguruetara egokitzia eta gero bai 78ko erregimenan arira bai hori desatxikimendu handia dago eta gisa da horrek bai testuinguru batean kokatzen gaitula eta gero gainera bai hainbat krisi gisa aurretikan basoazenak areagotu india zela eta gaur egun hitz egiten dugu ez. Krisi anizko ez baten aurrean kokatzen garela, krisi ekologikoa areagotu indala, zaintza krisi baten aurrean kokatzen garela. Eta sistema, patriarkatu, kapitalista, kolonial eta rasista baten gauzela, eta egisa dela 10 urte hauetan aldaketa handixak egon diala, pandemia bat eduki dugu, orduan gisa testuinguru asko aldatu dela. Borrokatzeko ikusten genuen zegoela gaina handia, nazio pultsua handixak dago bazala, eta ikusi dugu independentzian aldeko grin hori edo bajatu dela, eta egon dira aldaketa batzuk ez testuinguruan, normala da. Eta baina ikusten dugu oinarrian nahiko berdintxo gauzela, baina sakontzen. Astero ibiltzen gara, gero gisa da eukitzen badugu ekitaldi edo indogun bezala ez. Egun politiko bat, gisa da horrek ekartzen da bela, maiztasun gehiotan biltzeko behar hori eta beharren arabera gehiago biltzen gara edo gutxio edo askotan plan komunikatiboa doin badugu ez, azkenean propaganda eta Ernai funtzionatzen da benez mailan lokaletan, herriko taldietan, gero bai bakago ez, sektoriala edo eskualdeko saretzea dematen da eta gero nazionala orduan bai 3 ardatzoiekin juten gara egisa da batez ibarren ez. Biltzen garela eta, baina gero bakagu harremanak ermuko ernaiekin ez, pixketza zaratzen galako eskualdean, eta gero nazio mailan antolatzen denez ernai, azkagu batzutan formakuntzak edo instalatu barreko hainbat kontu, eta egisa da hori. Bai ernai egiten dela postua herriko taldietan, eta herriko problematikak ez, herriak berak, herriko pertsonak dakizkigulako zeintzu diazen, eta horiek guk identifikatzen eta horiek lantzen ditugulako, eta saiatzen gara alternatiba sortzen, eta baina batez antolatzen gara herria, baina gero azkago ez. Hor, igual, azpimarratzeko gure lanketaren atal oso handi bat bideratzen dugula kanpora begira. Esan nahi dut, herriko hainbat eragile ezberdinetan parte hartzen dugula eta nahiko modu aktibo baten, azkenen gure filosofia hori da. Hainok ez nahi moduan herriaren gana eta herriaren onura bilatu nahi dugun heinean eta herrian eragin nahi dugun heinean bertako eragileekin eta lanitxia ezinbestekoa dela ez, eta bereiekin aliantzak sortu eta borroko bateratu bat, dano moduan. Guk Ernaien aurreko urtean indako kongresuan indogu apostua gazte frontea deitzen danari. Eta holan modu labur batian esan da izango zen, jendartean bizitzak eta bizitza ereduak hobetzeko gazte olatu bat moduan edugula sortu. Eta orduan maila lokalean guk Ibarko Ernaitik itxan dugu aliantzak beste eragileekin eta harik eta gehien herrian eragin eta herritarrei hurbildu. Apustua bai da ez, edo mahai gainean nahi dugu jarri, bizi proiektu desberdinak aldirala eraiki ez, eta bai sistema aldatu ahal daitekela eta hortan azpimarra berez jartzia eta hortan bai da gure helburutako bat ez, hori azeleratzea eta antolatzean ezinbestekotasun hori bai azpimarratzea eta horren adira, egingo dira ekitaldi bat, igual gehiago hor edukia da, baina bai aizi algabe egongo dana, gero bazkari bat edukiko dugu. Batezpe kanpora begira indako gitarra bat izan da, hori 10 urte benetan ospatzeko zifra bat dalako, eta helburu nagusitako bat ondo pasatzea izango da Sabatuko egunean. Eta hori, espero dugu alik eta jende gehien hurbiltzea, eta herrian irudi bat ematea, Ernai hemen dagoela eta horregan jarraitzuko dugula.
Eta bai hori, laizterren moda dit pagonia ez, ja ernaiko danok bilduko gaela eta ospatzeko eta hor bai edukia eta bai aizialdea beguko dago garrantzia, baina batez be edukiak eta bueno, gu hemen zigatu gara be hori pizketxatu estartzen ez, edukia pizketxo batek Italian eta be sartzia eta hori mai gaineratzea aldatzeko badauela ez, nola egin eta hortarako bai behar dela antolatzia eta aliantza eta hori sortzia eta bueno, hori.